zalantza da. Eta hau, hainbatetan galdetu didate, edo esan didate. Bueno, baina idatzizkotasunean egiten dugunak laguntzen dio askotasunari? Posible da, hola da, dena da batuketa bat. Bueno, euskararekin egiten dugun guztiak batzen du. Hori aipatzen dute batzuek. Hori hola da, dena batura bat da. Bueno, ez dut luzatu nahi teorikoekin, baina hor pizka bat. Autore batzuen arabera, eta guri ere sentsazio hori eman digu egin ditugun ikerlanetan, idatzizkotasuna ahozkotasunari lekuak kentzen ari zaio. Hau da, idatzizkotasuna ari da ahozkotasuna zokoratzen. Hipotesi hau hala baldin bada, betetzen baldin bada hipotesi hau, eta hainbat autorek bete dute hipotesi hori, esan nahi du idatzizkotasuna zenbat eta gehiago indartu idatzizkotasuna, orduan eta ahulagoa izango dela ahozkotasuna. Eta honek bai daukala implikazio potolo bat irakaskuntzaren aldetik. Zertan oinarritzen dira, adibidez Esteban Montxonik, bueno, egia da Esteban Montxoniri hainbat kritika egin zaiola, baina zentzu hontan uste dut interesgarria dela adierazpen hau. Nun gertatzen da idatzizkotasunaren nagusitasuna? Hau bereziki gertatzen ari da hezkuntzako kultura artekotasun programetan edo hizkuntza biziberritzeko programetan. Izan ere, haur eta gazteei ahozko hizkuntz eredu onak eman nahian, euren hizkuntza autoktonoa galtzen ari dira harmoniarik gabeko akulturazio prozesuetan. Nik esango nuke, eta baita ere esperientziaz adibidez beste lekutatik etorritako ikasleekin, nola nahi dugun ikasle horiek ahalik eta azkarren sar daitezen gure eskolako dinamika, izango dugu matxotartean normaletan, asko erabiltzen dugu idatzizkotasuna. Areago, batzuetan ikasle hauek beste leku batera eramaten dira, eta idatzizkotasunean nagusiki idatzizkotasunean oinarritutako ikaskuntza prozesu azkarrak aktibatzen saiatzen gara. Guk azken batean nahi dugulako jendeak ahalik eta azkarren jakin dezan edo ikas dezan euskeraz. Baina hori ez badugu egiten modu harmonikoan, akulturazio prozesuak sustatu ditzakegu. Eta hori bai da larria, gerta litekeelako beren jatorrizko kultura hori gaitzestea, eta euskera ere ondo ez erabiltzea, ez bata eta ez bestea. Badakigu menpekotasun, elebitasun hori eta bar. Antonio López Girek esaten du, hau ere oso interesgarria da, nik neuk sentitu izan dudalako askotan, idatzizko diskurtsoetara ohitzen diren hizlariak hitz egoki eta zehatzak bilatzeko ohitura hartzen du. Hori normalean irakaskuntzan positiboki baloratzen dugu, baina berez ez da oso positiboa. Idatzizko egiturak ahozkora eramateko joera garatzen du. Eta bapateko-tasunean aritzera behartua dagoenean, burua nahastua sentitzen du, edo kostatzen zaio imperfekzioan murgiltzea, saiatzen da beti ergatibo guztiak eta elementu guztiak zuzen jartzen. Amorrua sentitzen du diskurtsoa eteten diotenean, hori da, ez, baina utzidazu bukatzen. Hori nola utzidazu bukatzen? Ahozkotasunean ez da ezer bukatzen, mezua ez delako importanteena, ez? Orduan, idatzizko diskurtsoetara ohituta gaudenok, ohituta gaude hemen ni bezala arroio guztia botatzera. Eta orduan gero eguneroko bizitzan ez du horrela funtzionatzen. Ez dakigu noiz isildu behar dugun elkarrizketa batean. Edo ez dakigu zer egin isiltasuna sortzen denean. Ohituta gaudelako dena programatua eukitzen, gure diskurtso osoa azaltzen. Eta inork ezin digu apurtu guri diskurtsoa hizketan ari geranean, edo lotsa sentitzen dugu, ez zaigunean hitz egokia ateratzen, edo ez geranean gai izan gure diskurtsoa ederki garatzeko, eta horrela. Orduan bai ditu ondorio lazgarri batzuk. Eta azkenik, horrela referentzietan, segero bukaeran hainbat referentzia izango dituzue, idatzizkotasunak hizkuntza egotetik izatera pasatzen du. Kristalizatzen du hizkuntza idatzizkotasunak. Eta horrela, hitzaren teknologiek kontzia edo pentsamendua eraldatu dute,
eta munduan elkarrera egiteko modua aldatu dute. Hori oso nabarmena da, oso eskolaratutako jendeak ez dakielako ondo nola edo mundua ikusten duelako antolatuta bezala. Eta hori da hizkuntzaren didaktikan daukagun arazo handi bat. Estrukturalismoa, ez? Mundua ez ikusten dugu edo ezagutzen dugu estrukturen arabera. Baina ahozkotasunak ez daka zer ikusirik estruktura batekin. Orduan beste zerbait da, ez? Idatzizkotasuna lehenesten denean, jendea silaba bakarko elkarrizketetan trebatzen da. Aginduak modu gordinean ematen ikasten du. Eta estereotipatutako kortesia edo estereotipatutako kortesia erabiliz. Beharrezkoa den hiztegia erabiltzera mugatzen da eta orokorrean bere ahozkotasun informala bizitzako beharren ezarpenetara mugatzen du. Ze esan nahi du honek? Ez daukagu pazientziarik, esango genuke. Idatzizkotasunean oinarritzen geranean, ez daukagu pazientziarik. Zuzenean informazioa bilatu nahi dugu. Baina niri eman informazioa. Bestea da zarata. Orduan, ez dakigu ez gera ondo sentitzen, gauzak jariakortasunez gertatzen joaten direnean. Eta orduan, adibidez, eguneroko bizitzan, noiz erabakitzen du pertsona batek bertso bat botatzea? Eguneroko bizitzan, ez? Horrela, espontaneoki, noiz? Esaten dutenaren arabera, bertso bat jariatzen da, testuinguruaren edo bizitzeko momentu horrek sortu duen txinparta batetik. Eta ezin da sortu txinparta hori, dena antolatuta baldin badaukagu. Ez dago txinpartarik. Da, orain kantatu, orain dantza, orain plastika, orain guk hori egiten dugunean eta disiplinak zatikatuta lantzen ditugunean, ez dugu usten jendeak sentitzen noiz izan daitekeen momentu hon bat, adibidez, bertso bat botatzeko. Esango jazue, ez badaki bertxotan oso zaila da bertso bat botatzea. Hori hitz egin dezakegu, interesgarria da hori, baina aldi berean ez badegu lantzen zein diren bizitzaren egoerak bertso bat botatzera eramaten gaituztenak, bertso hori ez da horrela sortuko. Sortuko da paperean, sortuko da ikuskizun bezala, baina ez da sortuko barrutik kanpora jario bat bezala. Berdin gertatzen da dantzarekin edo beste adierazpen batzuekin.